Kaixo, gaur abuztuaren 24 da hortzeguna. Ongi etorriak magazinera, gaurkoan Angel Rekalde Navarraldeko zuzendaria elkarrizketatuko dugu, izan ere Auritzen zuzenbide Pirinaiarraren 3. jardunaldia ospatuko dute, eta gai interesgarri horretaz arituko gara, pixket ikusteko gaur egun komunalekin zerikusia duen gai guzti horiek, bertako legediekin zerikusia duen horrek, ze garrantzia duen, nolakoa den, eta abar. Baina hori baino lehen, has gaitezen beti bezala betiko dukiekin. Hasteko efemerideak. 1609 urteko abuztuaren 25 zen, Galileo Galileik bere lehen teleskopioa aurkeztu zuen Veneziako senatuaren aurrean. 1828an, Uruguaik independentzia aldarrikatu zuen, eta 1828an lortu zuen. 1900 urteko abuztuaren 25an, Friedrich Nietzsche, idazle eta filosofo prusiarra hil zen. Eta 1989an, Voyager 2 espazio zunda Neptunora iritsi zen, 12 urtez espazioan ibili ondoren. Ikusi dezagun egunkarien azaletan zer dagoen. Diario de Noticiasen lerroburu nagusian, Nafarroako osasun zerbitzua foren prestatzen ari da irailean COVID txertoaren beste dosi bat inokulatzeko. Kutsatzeak 5. astez jarraian erortzen dira, positiboak 26,4 jaitsi dira, ingresoak 1,31 eta heriotzak 1,50. Gobernuak garraio publikoan neurriak lasaitzea proposatu du, maskara derrigorrezkoa baita oraindik, eta ikasgeletara normaltasunez itzultzea. Argazkian saskibaloia, eta izenburuan altos vuelos en arena. Jarri dute hitz jokoa eginez, saskibaloi selekzioa Islandiaren gainetik igaro zen, 87-57 irabaziz. Beste lerroburu handi batean, gobernuak Sodenako zuzendaria ordezten du zenekin 2020an maskarak ziurtatzeko itun bat egiteagatik. Interbentzioak zalantzan jartzen du eragiketa, 1,2 milioi kostatu baitzitzaion enpresa publikoari. Irigoienek dio gardentasunez eta fede honez jokatu zuela. CPNek adostasuna eman zion akordiori eta zenek zubilana egin zuen enpresa txiki eta ertainentzat. Bertze berri batzuetan, A15 errepidearen radarra Lekunberrin, estatu osoan isun gehien jasotzen dituen bigarrena da. Eta Iberdrolak 75.000 euro ordainduko dizkio Nafarroko enpresa bati 620 larru kaltetu zituzten argi mozketengatik. Diario de Navarran lerroburu nagusian, gobernuak Sodenako zuzendaria kargutik kendu du 2020an maskarak erosteagatik. Interbentzio zerbitzuak esan du Sodenak ez duela prozedura bete, naiz eta Jaurlaritzak operazioaren berri izan. 1,7 milioi maskara daude gordeta irteerarik gabe duela 2 urtetik. Argazki handi batean, ere saskibaloia eta izenburuan, arena Espainiarekin batera izan zen. 8.500 ikusle gozatu zuten Iruñan selekzioaren garaipen lasaiaz. Gara egunkarian lerroburu handi batean, EAJak Madrilgo aurrezki plana babestuko du, EH Bildu plana hobetzen saiatuko da. Jarduera politikoa diputatuen kongresura itzuliko da gaur, energia aurrezteari buruzko lege dekretuaren bozketarekin. Jeltzaleek dagoeneko eman dute oniritzia eta EH Bildu hobekuntzak negoziatzen saiatuko da. Beste lerroburu handi batean, Talibanek Afganistan hartu eta urtebetera, Panxirrek gehiago irauten du interneten errealitatean baino. Bertze berri gehiagotan, Isaac Newcastlera doa, Atletik Herreraren zain dago. Eta konpartxak eraso matxisten aurkako protokoloa aktibatu dute. Berria egunkarian lerroburuan, ikasle zaurgarriak ikastetxe guztietan hartu beharko dituzte modu orekatuan. Jaurlaritzak ikusgai jarri du erkidegoko ikastetxeen sarea planifikatzeko proiektua. Denek gorde beharko dituzte lekuak egoera ahulean diren ikasleentzat. Eragin eremu guztietan eskola publikoaren bat izango da. Argazki batean, ama bilatzaileak 1000 gorpu aurkitu dituzte orain arte Sonoran. Sonorako ama bilatzaileek lurpean ere senideen bila.
jarri dute izenburuan. Agintari publikoek ezer gutxi egiten dutela eta Mexikon desagertuen senideek beraiek ari dira senideen bila. Sonoran 4.000 badira desagertuak. Berri gehiagotan, Ibermatikaren 100% erosi du Aiesak eta talde teknologikoak euskal akziodunik gabe geratuko da. Eta Isakek Reala utzi eta Newcastlera jokatuko du eta Atletikek hurbil dago Herrera. Azkenik, Pilar Irigoyen, Sodena enpresa publikoko burua, kargu gabetu du Nafarroako gobernuak. Eta Euskal Herria irratian berri nagusian, pandemia batean musukoen erosketa berme faltarekin egiteagatik kanporatu dute Pilar Irigoyen. Diru publikoz ordaindutako 1 milioi bat maskara dago biltegiraturik. Sodenak 2020an aurre ikusi eta akordatutako prezioan ezin dituelako saldu. Eta bertze berri batean, Iruñak 120an mugatu du lorategien ureztatzea prezipitazio eskasiaren aurrean. Murrizketak ez du lorategien biziraupena arriskuan jartzen. Urte bukaeran ureztatze automatizatuen sistema aldatzea espero da. Ura zentzuz erabili ahal izateko. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzeguna tenperaturak nabarmen behera egingo du eta maksimoak 23 edo 25 gradu ingurukoak izango dira. Giroa goibela izango da, ipar eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bizi barnealdean, eta orduek aurrera egin ahala ipar haizeak behe-hodeiak ekarriko ditu eta noizean behin zaparradaren bat bota dezake, batez ere Kantauri isurialdean eta arratsaldean. Hegoaldean hodeitza apur bat puskatuago egongo da eta hemen ere uneren batean euri pixka bat egin dezake. Hortziralean antzerako eguraldia izango dugu. Giro freskoak jarraipena izango du eta temperatura bertze koxka pare bat jaitsi daiteke. Ipar partean behe-hodei dezente agertuko dira eta zaparrada batzuk botako ditu. Goizean batez ere, gero eguna amaitzerako atertzera egingo du eta arratsaldean ostarteak irekiko dira. Hegoaldean goizean hodeien tarteak ikusiko ditugu. Arratsaldean urdinguneak zabalagoak izango dira eta eguraldia eguzkitsua izango da. Hala ere, ziertzoa zakar ibiliko da Ebro ibarrean. Eta euskaldunak bereziak izan gara gure legeetan ere bai, bertze gauza hondizetan, ni bazandara naiz, eta han entzun dut hondizetan, bertako administrazioa, berezia dela, badituela bere gauzatxoak, ez direnak hain ohikoak, eta orain entzuten ari gara, azken urte hauetan zuzenbide Pirinierraren kontzeptu hori, eta hain zuzen ere, Navarraldetik ere bai, hasi ziren duela 6 urte jada gurainen duela 3 urte azpeitian, eta aurten auritzen kontu guzti horiek lantzen, eta horretarako, nola ez, behin baino gehiagotan hemen egon den Angel Rekalde, Navarraldeko bozeramailearekin gaude. Arratsaldeon, Angel. Arratsaldeon. Mil esker berriz ere etortzeagatik, hain zuzen ere erraten genuena, auritzen, larunbat honetan izanen da egun potentena, pixket zuzenbide Pirinear honetaz solasteko, 3. jardunaldi honetan. Eta, Angel, nik zuri gaur galdetu nahi dut, hortaz bera, zuzenbide Pirinearraz. Orduen lehenik eta behin, Angel, zer demonio da zuzenbide Pirinearra? Auritzen etorria gaizeatz bat lantzea, ez? Komunalak eta fazeriak eta hori lurren ustiaketa edo lanketa, ez? Baina, zuzenbide Pirinearra horren atzean, eta hor komunalak ardatz bat, neurri baten dira. Baina, zuzenbide Pirinearra da gure herrian, Euskal Herrian, Nafarroan, Euskaldunon artean, eta Pirineo osoan, esan dezakegu baita ere, garatu zen zuzenbide propioa. Europan, tradizionalki, badago bat, zuzenbide erromatarra, gaur egungo zuzenbidearen oinarria dena, kodigo zibil, zuzenbide zibila eta bar, eta baita ere zuzenbide germanikoa. Euskaldunok geneukan gure propioa, eta ez du zer ikusirik besteekin. Hori da hain zuzen zailtasun bat, ulertu behar da kontzeptu desberdin batzukin. Euskaldunok garatu dugu gure, hor badago beste dibagazio bat, Euskaldunok gure estadu, gure erresuma garatu genuen gure terrenoan.
ez kanpotik etorritakoak, konkista batetik, eta ez dakit zer, kanpokoek poteretan oinarritutako legedia edo hola, baizik eta guk, Euskaldunok, gure sistema propioa. Horregatik izan daiteke hori da azalpen bat, ez? Baina azken finean, hor dagona da, gure sistema juridikoa oinarrituta zegoela ohituretan. Ohituretan eta konflikto edo arazoak zeudenean, paktotan. Horiek dira bi oinarri. Ohiturak hor zeuden, arazoak zeudenean, edo debateak, edo gauzak antolatzeko, edo konpontzeko behar zenean, nola egiten zen? Nola egin dezakegu? Eta, arazo bat, negoziatuko dugu, paktatuko dugu. Eta hori, ohitura zena, denborarekin eta behar zenean, idatzita jartzen zen, eta hori bihurtzen zen araua. Orain bururatzen zait ere, erresumatuan edo Inglaterran, ez? Pixket olako zerbait da, ez? Konstituzioa... Neurri baten bai, baina desberdina. Bai, badauka, gurean hori zen. Eta gainera, hortik, horrek dauka kriston garapena. Baina, zehazki, horrek, gero, gure gizartean, eragiten zuen instituzio bat. Hortik adibidez, ateratzen ziren, oinarrizko arauak eta oinarrizko instituzioak. Komtos kamara, adibidez. Edo erregetza onartu behar zuen jendearen ohituren eta arauak eta bar, erregeak izateko. Osea, izendatzeko lehendabiziko baldintza zen, baina onartu du legeak. Legeak, erregeak baino lehen. Eta hori da, gainera, idatzita dagoen punto bat, ez? Hori da, hortik abiatuta eta ondo ulertzen badegu kontzeptua, ohituretatik ateratzen dela sistema juridikoa, arautegia, legedia, pentsa dezakegu horren atzean, dagona da, ez dago legegile indartsu bat, edo potere bat, edo hor multzo bat agintzen duena eta jendea tragatu behar duela, baizik eta oinarritatu jendeen arteko ohiturak, arregloak eta hor, gora zihoazela. Da, beste ikuspuntu desberdina, oso lotuta dago jendearen pentsamoldearekin, jendearen ikuspuntuekin, interesekin, kulturarekin, balore sistemekin, eta hortik garatzen ziren, gero, ohiturak, arauak, legeak, instituzioak, sistema osoa. Pentsatzen baduzu oso sistema desberdina da, ez? Hemen ere, gainera, horrek eragiten du lurrarekiko harremana, gizateria edo jendeak edo lurrarekin zeukan harremana, eta horrek baldintzatzen du dana. Ez du zer ikusirik, adibidez, erromatarren sistema, nun propiedadea eta erosketa eta barta eta merkatua eta hori, edo gurea lurrarekin, lurra hor zegon, ez da inorena, herriarena da, baina ez alderantziz kontzeptu da, guztiz kontrakoa, gu gera lur horretakoa, gu gera horien benefiziarioak, baina ez dago titulo de propiedad, nola baita esateagatik. Ez da gurea gu gara lurrarenak. Hori da. Hori ulertzen dugunean, ja ondo kokatzen geha, baina hori da, ze gaur egun dena, hau zeinena da, noren izenean dagoen, eta hortik aurrera, erosketa, salketa, salmenta, hau beste bat, dena hortik. Filosofia liberalaren kontrako... Era bateko, gaur egun oso kokapen eskasa dauka, oso txikia, ez du ezer pintatzen, sistema da kapitalista, hor gaude, interesantea da, beti alternatibo izan daitekela, eta bide asko ematen dizkizula, etorkizunera begira, gauzak nola egin daitezke, sistematik ez egiteko edo zirrikitua bilatzeko. Baina oso zaila, azken finean, gaude sistema kapitalistan eta postindustrial baten, ez? Interesantea da, hau ezagutzea, gure herria ezagutzeko, gure aztarnak eta gure azken vestigioak, baloratzeko, zaintzeko, guzti hori. Hor, lehendabiziko baldintza da ezagutzea, ulertzea. Eta hori da zuzen bide perinerra. Eta pentsazazu, horren atzean dagoela sistema oso bat, hori gauzatu zen foruetan, eta gure herriari, ez dakit nola esan, ez? Hain hurbila zen, hain propioa zen, ze
hori defendatzeko, gerretara eta gauza asko, Gamaza da, Karlistaldiak eta bar, ze oso propioa zen, eta zentzu hortan bihurtu da baitaren neurri baten identitarioa. Osea, ikusten duzu, hemen dagoela ondorio ekonomikoak, ondorio juridikoak, ondorio identitarioak, ondorio kulturalak, instituzionalak, hori gure herria izan da. Gure lurra, gure legeak nola baita ere, ez? Bai, dena lotuta bai. Angel, pixketo be nik ulertzeko, zuzenbide piriniarra erraten dugunik, da herri eta baiara ezberdinetako bertako legeen multzoa demagun, ez? Pirineoetako kasuan dagoen legeak egiteko ohitura horren multzo horri deitzen dugu Pirinearra, edo egiazki, ez dakit, ez? Zer dakit, Auritzeko jendeak erraten zuen, ez? Zuzenbide Pirinearraren arabera egingo ditugu hemen legeak. Ez, gehiago esaten zen, ohituretan horrela egiten zen. Gehiago horre, baina oinarriak hor zeuden, eta oinarri berberak, naiz eta gero historia bide desberdietatik jun, esan dezagun gaurko Nafarroa garaian, edo Zuberoan, edo Bizkaian, eta esaten duzu, ze antzeko diren Zuberoko eta Bizkaiko foruak. Bai, antzekoak oinarri berbera, naiz eta garapen desberdina, baina printzipioak, etxearen balorea eta hauta bestea, berdinak. Baina, esaten zut, orain guk esaten dugu zuzenbide Pirinearra bere garaietan zen, gure forua da, edo gure ohiturak dira, gure herria, hola da, beste perspektiba bat. Bakarrik, hau Angel, orain gaur egun bai egiten zaigu zerbait berezia, baina akaso denboretan, ez dakit, erdi aroan demagun ohikoa zen olakoak egotea, ez dakit Asturiasen demagun, ez? Bertako baiaretan ere izango zituzten beren ohiturak eta beren zuzenbideak. Ez dut uste, gu inguruan daukadu adibidez zuzenbideak Gaztelarra eta bar, ez zen. Hor han bestelako oinarria ziren, eta han jauntxo feudalak eta hori, beraiek ziren jabeak, erregea, poterea zeukan, zentralizatua. Vertikalagoa eta zentralizatua. Hain zuzen, askotan gure artean, ez da ulertzen esaten denean, feudalismoa eta hori, eta esaten duzu, Euskal Herrian feudalismoa eta, zer, ez dakit zer, hemen bereziak ginen. Ez, eske hemen ez zeuden, gauzak ez zuten berdin funtzionatzen. Hemen zeuden tenenteak, erregea hor zegon, noski mundu berean geunden, baina hemengo filosofia desberdina zen. Guzti hori, juntzen galtzen neurri baten, azken finean, modernidadea aurrera zijoan neurrian, baina batez ere apurtu zen, apurketa, esan dezagun, lehendabizikoa, burujabetasuna galdu zenean, ze ez da gauza bera gure ohiturak legea dira gu burujabe garenean, edo gaztelaren lurralde bat, provintzia bat garenean, ja ez da gauza bera, ja erregearekin harremana ez da berbera. Hori da lehendabiziko apurketa, baina ja bigarrena eman zen iraultza frantsesarekin, eta hori iparraldean eta hegoaldean zeakin, Karlistaldiekin, ze foruak galdu ziren. Eta foruak ziren honen espresioa, honen emaitza. Eta, karo, foruak galdu zirenean, horrekin galdu ziren lege asko, ohitura, printzipioak eta bar, jarri ziren bestelako eskemak, eta baita ere horrekin batera, adibidez komunalak, hemen aztertuko duguna, ezen erabat galdu neurri handi baten, bai, baina hortik aurrera juntzen, adibidez Gipuzkoa eta Bizkaia, gerrak galduta, udaletxeek eta hori, udalek ordaindu behar zuten zorrak eta multak isunak eta bar, eta hori dirua lortzeko saltzen zituzten komunala. Osea, dena, baina orain dela 200 urte, ordura arte mantentzen zen guzti hori. Bastanen oraindik baditugu batzuk. Bai, badaki. Zuaztuko gara horretaz. Baina, Angel, nik pixket akitzeko bisualizatzetik kontu hau. Lege guzti hauek, zauden nonbaiten idatziak. Errandugu ohiturak zirela, baina zauden izarrak. Leitzako udaletxean zauden nonbaiten bilduta, hau dira legeak. Esango dizut, hori izan da prozeso bat. Hain zuzen, esan dezun, momentu baten idatzi dira, ez? Lehendabizi idatzi ziren lege hauek foruetan, hiri foruetan. Lizarra, Jaka, gainera hori, olako eredua sortu zenean, Jakakoa eraman zen Logroñora. Logroñotik Gasteizea, Lizarratik Donostira. Eta neurri baten, hor badago mapa bat, eta ikusten da, zuhaitz bat bezala dela. Osea, enbor batetik hasten zea, eta gero badoa adarretan, sakabanatzen, edo garatzen, herri-zerri.
Hori izan zen 11. mendean. Jakakoa 1063, ez da zer, holako. Gero, beste fase baten, Nafarroan hil zen errege ezaguna Antxo Azkarra, eta etorri zena, zen bere iloba, baina ja ez zen hemengoa baizik, eta Txanpainako konde bat, Txanpainako Teobaldo, eta kanpotarra zen, beste mentalidade batekin. Eta etorri zenean, bueno, nik hau nahi lehendabizi, onartu behar dituzu, legeak, foruak. Eta hori, onartu ez badezu, ez zea erregea. Eta berak esan zuen, bueno, a ber, ze onartu behar dudan, zer da esaten dezutena. Eta orduan, idatzita jarri zen. Eta orduan, 1260, hogeita hamalau edo hogeita hemezortzi uste dela, jarri zen idatzita foru orokorra. Lehendi bazegoen esaten zena foru zarra, baina ziren, printzipio batzuk, generalidade batzuk, ez zegoen dena konpilatuta. Baina fetxa hortan jarri zen Nafarroako foru orokorra nolabaiteko konstituzio bezala. Eta hori izan zen jendentzako forua, legea. Bazegoen herriko, Lizarrako forua, bertan bere arauak eta ez dakizar, olako azoka dago, eta olako zergak ordaindu behar ziren, eta legeak horrela dira, azken finean batzarretatik zetozen arauak eta hori, baina gero bazegoen foru orokorra. Gauza bera, neurri baten ordurako ja hasiak ginen lurraldeak galtzen, eta Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Lapurdin eta hori, garatu ziren modu berean eta oinarri beretsuetan, ze ordurako adibidez Getaria, Donosti, Hondarribi, bazeukaten Nafarroko erregeek emandako foruak, eta orduan oinarri horietatik gauzatu ziren lurralde foruak, fueros territoriales. Antzekoak dira, oinarri berberakoak, baina ja ez ziren burujabetasun baten oinarrituta baizik eta dependentzia baten. Eta orduan ez zuten erregearekin olako, ez dakit, nola esan berdintasunik edo hori baizik eta erregea etortzen zen eta nik onartzen dut, aurrera eta hori, baina zuek niri ordaindu ez dakit. Ja, harremanak desberdinak ziren, ja ez ginen burujabea. Baina, olako garapena. Eta hori ailegatu da, 1851 Nafarroan, ailegatu da, praktikan, legeak bezala, foru horiek, eta Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia, 1876 arte. Osea, que pentsazazu, atzo gauean, nola baita zetegatik. Horiek izan dira gure legeak. Beraz, erten dugulik foruak, zoazten gari, Euskaldunen foruak, Nafarroko foruak, daude oinarrituak, behintzat sustraiak dire zuzenbide Pirinearra. Bai, garapen hori da. Eta baldintza guztiekin, eta hori ez. Eta oinarri zeukaten, esaten duguna, batzarre, eta gero batzarre jendea erabakiak hartzeko eta hori, eta gero gauzak denen artean auzolanean egiten ziren. Eta hori da, erabakiak batzarrek. Gero gauzak nola egin, auzolanean. Gero etxea nola zan, eta ez dakiz eta herentzia, eta hortik doa. Kero, ez dakit, hau igual da pixket punto txobinista bat dut, baina beti solasten gara, ez? Demokrazia, Atenaseko demokraziaz, hemen ere, erran dezakegu igual egin batean, bazagola eredu ere demokratiko bat, igual ez dela inbertze ikertu, ez dela inezaguna. Bai, garbi da. Eta gainera, transmititu da hori jendearen libertade bezala. Adibidez, simbolo bat, Gernika zergatik bombardatu zuten eta hori. Azken finean, jendea batzarre egiteko hor biltzen zelako. Batzarre. Gero zeintzuk juten ziren, beste debate ez da gaur egun bezala, persona bat, boto bat, garai hartan zen, famili bat, etxe bat, esaten zen zu bat, famili bat, ordezkari bat bialtzen zuen, famili batek, hori ez. Eta orduan, hoien artean biltzen ziren eta erabakitzen zuten. Hori, idealizatu gabe, geunden sistema feudal baten, eta hori gero, juntetan, biltzen zen, eta akordioak, eta negoziatzen zen, eta bar. Baina, azken finean, oso demokratiko eta oso betik gora
Eta hori euskaldunok ohitura hori mantendu dugu. Eta horregatik oraindik daukagu olako kapazitateak gauzak gure kabuz egiteko. Jaiak, antolakuntza, elkarteak, hori izan zen bigarren jardunaldia, hori hain zuzen honetaz esan didazun galdera hori, hori ez, planteatu genuen guk, eta ze gelditzen da gure kulturatik. Eta egin genuen olako azterketa, eta konturatu ginen, kooperatibak hortik zetozela, beste alor baten, alor ekonomiko baten, baina espiritu berberatik. Ikastolak horrela egin direla, movimentu sozialak horrela egin direla, elkarte gastronomikoak, aisialdikoak, herrietan egoten diren elkarteak, oinarri berberatik, jendea biltzen da eta egiten du. Auzolana eta batzarre. Eta ez dakit gelditu diren ohitura horietaz gain, ez dakit ere zuzenbide Pirinierraren zati batek baduen oraindik ere balio juridikoa, adibidez, nik bastandarra naizenez, hor badagoela batzar nagusia, eta bere funtzio nagusietako bat behintzat da, hain zuzen ere, lur komunalak kudeatzea. Eta hori da, ez? Zuzenbide Pirinierraren espresio gaurkotu eta... Nahiko marginala, arrazoia duzu, gelditzen da, nahiko marginala, baina baita ere, lehen esan dizut, hortik bazetorrela instituzionalizazio bat. Eta adibidez, Kontos Kamara hortik da, baina baita ere, gaur egun daukagun konbenioa edo kupo, estatuarekiko daukagun olako akordioa, hortan oinarritzen da. Osea, gaur egun oraindik hori da foruen azken puntza, baina azkena. Bai, eta hortan justifikatuta dago. Espainiako konstituzioan eskubide historikoak onartuta daude. Demagogia askorekin eta diskutible dena, ez? Baina onartuta daude, hor daude aipatuta, eta konbenioa eta kupoa, Baskongaretako, Euskal Komunitatetik eta Nafarrotik datozen olako bi figura horiek oinarrituta daude eta justifikatuta daude, euskaldunok izan degula gure ohiturak eta horrela egiten direla. Osea, oraindik zer gelditzen da. Magnifikatu gabe. Gaude gizarte postindustrial baten, kapitalismo erdian, Espainia eta Frantzian artean oso zentralista direnak, eta, hemen dago demagogia asko, baina legalki hor daude. Osea, jakin behar da, interesantea da jakitea zergatik dauden, eta ze balore eta ze oinarri dauden, ze jatorri. Bueno, hortako ere, justo auritzen den dugu. Detailetxo bat, erraten dugu zuzenbide Pirinierra, horrek erran nahi du Pirineo osoetan, Kataluniaraino ere aietzen den zuzenbide modu bat dela. Hain zuzen, astelenean izan genuen lehendabiziko aurkezpena eta hori, eta Beñi Agirre jarri zuen bere hitzaldian argazki bat, eta esan da, ikusten duzue, hori, pentsa dezakegu, Gernika dela. Ez da Gernika, da Arango Arana. Eta hango Bosotz edo herria, eta ikusten duzu, herria eta inguruan jendea bilduta zen kuadro bat, pintore batek pintatuta, ez? Baina ez dugu ikusten duzu, eta zen da Gernika eta jendea arbolaren inguruan bilduta, ez? Ez, zen Aran. Katalunian ere badago, beraiek daukate proiektuak izu prozes famatua nola egondan eta hori, eta garatu zuten olako konstituzio hipotetiko bat beraientzako eta hori, eta oinarrituta beren betiko ohituretan eta bar. Eta zehazki jardunaldi honetan eta denetan izan dugu hango aditu bat, Jaume Erraine da Altafullako eta gaizki igual esaten dugu Torredembarrako udalaren idazkaria, bera da doktorea, jurista, zuzenbidean, eta berak azalduko digu baita ere han kasuak eta bestelako esperientziak. Baina bai, paralelismoa. Euskaldunena oso espezifikoa, ze izan dugu gure marko propioa, Nafarroan, Nafarroko erresuman. Baina formula hau garatu da Pirineosoa. Horrek esan nahi du, hor badagola tradizio bat, Pirineosoan badakizu toponimi aldetik beti oso euskera, oso gertu agertzen da, jatorrizko jendea, orain dela mendeak edo milenioak, hor bizi den jendea oso hurbila izan da. Eta ohituretan oso berdintsu, neurri baten. Barkatu, Angel, insistitzea, baina, egiten zait, harrigarria pentsatzea, ez dakit,
Ni zer dakit, Karkastillon etzen nola funtzionatzen? Bai. Batzarre bat eta bere... Bueno, karo, batzarrezu pensatzen duzu, horretara jun behar duzu oso atzea, ze, karo, Karkastillo gaur egungo herri bat, eta dauka bere udaletxea eta hori ez. Baina atzea begiratzen baduzu 200 urte, hori ikusiko zenuke, fijo, toki guztietan. Gauzak nola egin? Auritzen oraindik biltzen dira gauzak egiteko. Oraindik. Claro, ze balore dauka, ze indarra? Bueno, gaurko legediaren arabera, baina oraindik ohitura daukate. Aintzen pentsatzen, hau, segurazki da, harrikada bat ez duena, igual, ondizkusteko, baina erten duzu, eta zergatik hori, ez? Pirinioetan, dela pixket, gainera, mendi eremua edo, eta... Ez da mendi eremua, baita ere beste tokitan. Ez, hain nintzen pentsatzen, igual, ez du inolako zentzurik, baina igual latifundio eta minifundioaren historiak badola zerbait guzteko. Nere hipotesia, eta hipotesin alorrean gaude, lehen esan dizuana. Zu bazoaz Frantzira, eta handi pasa dira galoak, jatorrizko jendea egongo zen, gero galoak, indoeuropearrak, gero Julio Cesar, gero Frankoak, Carlomagno eta ez dakiz zer, eta beti agintea oso nabarmena izan da. Horrek beti izan da, potentzia vertikala, dominio eta oso zentralistak dira. Espainian, Gaztela, musulmanak, bisigodoak eta bestea. Euskal Herrian, euskaldunak gaude, eta egon gea, neurri baten gure erara hori mendetan, atzo arte. Eta horregatik guk eratu dugu gure esparru propioak, gure instituzio propioak, eta igual horregatik izan daiteke. Ez da etorri kanpotik inbazio bat, adibidez Inglaterran, eta etorri dira sajoiak, angloak, etorri dira bikingoak, normandoak, eta ez dakiz zer. Euskal Herrian pasa egin dute, baina gelditu gutxi. Ez zaie gustatzen zauen. Ez dakit, edo egurra eman diogu, orain arte. Ez dakizeatik, baina nire hipotesia hori da. Bertako jendeak kontrolatu duela, adibidez, Carlomagnoren historian eta hori batalla hortan, Roncesvalles, Errozabal, Xabier Irujok esaten duen bezala, edo Orreaga, batalla hortan, euskaldunok egurra eman zioten, Europako armada potentenari. Orduan, ondo kokatuta gehan dela. Nolabait ere, garai horretako globalizazio prozesu horiek ez zirela aietu hainbertzunet, ez? Ere, erratan dugu homogenizazio prozesu horiek. Alderantziz, batzuk esaten zuten, hori da historialaren artean sartzen dira debate hortan, euskaldunak bere momentuan adostu zutela erromatarrekin bere kokapena imperioan, ez? Eta horregatik euskara mantendu zen, eta salbatu zen, eta hori ez. Eta mantendu zuten... Posizio igual negoziatzaile bat izan zuten. Bai, kasu hortan bai. Eta horregatik mantendu zuten bere guneak, adibidez, Nafarroan Iruña, eta, enklabe batzuk, eta hori, eta bere kokapena oso. Eta bisigodoak eta frankoak etorri zirenean, euskaldunak ziren erromatarrena. Eta defendatu zuten bere kulturarekin eta bere indarrarekin, bere esparrua. Eta horregatik ez batzuk eta ez besteak ez ziren sartu. Zentzu hortan, gu oso herri irikia izan gea, eta hemen dago adibidez Donejakue bidea, hemendik kultura eta holako gauzak pasa dira, onartu dugu, adibidez erromanikoa hemen Nafarroan oso presentzia potente dauka, irikiak, baina gurea mantentzen. Eta jarrera hori oso sanoa da, nire ustez. Oreka hori, ez? Kosmopolitismoaren eta bertakoaren arteko. Hori da. Ez da erraza, baina esatea hemen ez dela inor pasa eta salbatu dela aislazionismo baten, hori absurdoa da. Ze hain zuzen gaude Europako bide nagusi baten, autopista baten. Angel, galdera pare bat egiteagatik, pixket ze ezaugarri dituen erranen dugu eduki aldetik, zuzenbide Pirinearrak. Ezagit, pentsatzen dut izanen duela, bere zuzenbidearen lege hoien zati handi bat izango dutela kusteko, nekazaritzarekin, halako kontuekin, eguneroko xehetasun horiekin, lurrak direla, oso praktikoa ziren. Sagardoa nola banatu, ez dakit, halako kontuak, ez? Bai, orain nik ez nizuk esango, baina badago adibidez, foruak ez ziren bakarrik
herrikoak esan dizuana, Lizarrakoa edo Donostikoa, baizik eta inkluso lanbideetan, ferroiak, nola da, matxinoek bazeukaten bere foru propioa, el fuero de los ferrones. Eta hori zen, nolabaiteko konbenioa, baita ere forua, eta negoziatuta, eta funtzionatzen zuena. Eta hori bai jasota dago, eta gaur egun hori mantentzen da. Marinelek ere bazeukaten bere foru propioa, eta oso zehatza da, zuk esaten zuen arabera, adibidez, marinelek bazeukaten, juten zirenean, egunero, eskubidea zeukaten, galoi bat zagardo, olako zer. Ara juteko, eskubidea zeukaten, ez dakiz zer jateko, eta ez dakiz zer edateko. Olako gauza oso zehatzak, hori da. Praktikotasuna, azken finean, jendea jartzen duena, ez du horren beste zaintzen, propiedade tituloa eta ez dakiz zer, eta saltzen badu, ez baizik eta ez. Hau behar dugu, hau tokatzen zait, nik hau egin behar dut, olako gauzak ziren. Eta ez dakit nolabait ere gaur errango genuena eskubide zibilen eta askatasunen ikuspuntutik nola ikusten den, erran dut igual liberal bat etorriko da, eta errango du madre mea, baina hau zer demonio da. Alderantziz, nik uste dut liberal direnak edo direla esan dutenak liberala baino izan dira apropiatzaileak. Baina filosofia aldetik, ikuspuntu filosofiko batetik, bai... Ayusok eskuak burura eramango zituela, erran nahi du. Bueno, Ayuso edo zer gauza. Baina, adibidez, Estatu Batuetako bigarrena, orain ez zait hartzen izena, baina bigarren presidentea esaten zuen euskaldunak, herri hortan badaukaten eredu honena zer den askatasuna eta zentzu diren eskubideak. Eta Rousseau eta horiek gauza bera zeukaten, euskaldunen pertzepzio bat oso positiboa. Marxek berak ere, ez dago garbi, badago debate bat, badagola hor marxismoak gerra karlisten garaian, olako defensa teorikoa, Marx, edo beti esan da Marxek berak egin zuela olako testua. Beste batzuk esan dute ez zela Marxek, baizik eta Engelsek idatzi zuena. Baina baita ere, hori, Nafarrek, euskaldunak ez dute horren beste defendatzen errege karlista edo hori, baizik eta bere eskubideak, bere foruak, eta osea, bai. Ziren, adibidez, sartzea jade bat edukietan da gehiegi olako elkarrizketa baterako, bestela bai. Oso, jendearen ikuspuntotik eskubideak ziren. Horregatik jendea esaten zuen, igual gehiegi jakin gabe hori, baina guk forua dugu, eskubidea dugu, guk persona libreak gea eta eskubideak daukagu. Forua dugu, forua da beraientzako bere mitoa, bere referentzia. Ulertzen dut, nolabait ere buru jabetzaren ideia hoi, galdetu nahi nuena gehiago zen legeen aldetik, ea ziren nolabait ere arroan ezagiten enkorsetatuak, osea, ez dakit ez, ea arautzen zuten igual gehiegi eguneroko bizitza, ez dakit ezin zara, ez dakit ez. Ez dut uste. Nik pentsatzen dut gehiago zegoela, aurra adibidez, bazegoela printzipio bat, hori esaten dizuna, eta da etxearena. Etxea da, esan dizut, guzti horren ardatza, oinarria. Eta etxea zen, personana, familiana eta hori, eta zen inviolable zen. Osea, han ezin zen, ez inorrez harrapatu, ez sartu, eskubide guztiak, han libre. Jendearen esparrua nahiko babestuta edo zegoen, ez? Beste garaiak ziren, hori ulertu behar da, eta ez zeukaten gaur egun daukagun konplejidadea eta hori, ez? Baina, bai. Jendentzako, nik esango nuke gehiago zentratzen zirela olako gauzak. Egunero jan behar da, eta jateko zer daukagu, zer rekursoa dauzkagu. Hain zuzen, hori da. Komunalena, ez dakiz zer, eskubideak, denak pasatzeko, eta bar. Hori da nire ustez arautzen zutena gehien bat. Hortzen, eta hau dena pixka gehiago sakontzeko, ez? Laun betean? Bai, larun batean ikusteko, hor badago beste perspektiba, eta da lehen esan dizudana, ez? Olako konzeptualizazio, olako multzo teorikoa, ze balore daukan etorkizunerako. Eta, Mikel Irujo berarekin, bera da ponente bat, izlari bat, eta bera esaten zegoen, oso interesantea da gaur egun Europan gaude, Europako kontestuan, eta, adibidez Pirenetan daukagu muga bat, muga internazionala.
olako sistemak, gainera nola jenden aldetik oso onartua eta propioa dan, balio dezake, hain zuzen arazoak daudenean, momentu honetan adibidez, suteak, edo zerbitzuak eta horri erantzuteko. Ze legedi internazionala, muga batekin sartzen zarenean, daukazu, adibidez, sute badago, eta bestaldeko zuhiltzaileek ezin dute pasa. Edo ambulantzia bat ez dakiz zer, eta ezin du pasa. Eta hemen beti horrela izan da. Eta beti, jendea onartuko zuen. Da bide bat. Eta zuzenbide Pirinearrean hori onartuta dago. Ja ez da. Eta bera esaten du, izan daitekeela etorkizunerako tresna bat. Hori da, gogoetarako punto bat. Holako interesante izango da. Osea, ikusiko dugu, atzea zer dan, ze garapena da, ze gelditzen den, ze arazo da, eta inkluso etorkizunerako ze aukerak ematen ditun. Gusta aski interesgarria gainera, segurazki etorkizuna, igual, jendartearen konplexutasuna jaitsiko da, pixket lokalerako itzuli bat emango da, segurazki ez, globalizazio handienaren garaiak, igual pasatzen ari ditugu, orduen, olako, xehetasunetan, zehaztasunetan eta lurraren ezagutzan, oinarritzen diren lege guztiok, seguro, arras, komenigarriak eta baliagarriak direla, erraten dutenak, komunalako bedire olak kudeatu eta ez hola. Hor badago urteetako, jendearen esperientzia bat, rekuperatzea importantea dena. Inkluso esango nuke badaudela esperientzia berriak. Adibidez, Baztanen ni badakit olako egoera baita ere konfliktiba dela, beraiek daukate fazeriak iparraldeko herriekin eta hemengoak eta konpartituta eta hori, baina muga daukate, komunala dauzkate, problema dauzkate, ze gaur egun hori ezin da egon problemik gabe, konfliktoik gabe, eta badakit horren inguruan beraiek daukatela eskarmentu propioa eta garapen propioa. Eta horregatik gonbidatu genuen horko alkatea, Joseba Otondo, bera ere bere ekarpena egiteko, eta mainguru baten azaltzeko. Ez da bakarrik auritz garazi, baigorri eta hori, baizik eta baita ere Baztan, eta nahi dugu esperientzia ezberdinak konpartitu, eta nik uste dut oso interesante. Eta esaten dizut, adibidez, ni badakit orain dela gutxi egin dutela elkarte bat, Baztan eta inguruan, Bortziri eta Sareta eta olako tokitan, gure mendiak hori kudeatzeko. Ze gaur egun globalizazioarekin, hain zuzen, esan dezuna, problema berria daude, despopulazioarena, suteak, kambio klimatiko eta hori, lehorteak, eta mendia nola zaindu eta guzti hori. Eta, errealitate berriak, erantzun berriak. Eta, horretarako jendea adi dago. Erramezala, laun betean hortarako aukera auritzen, zaharretik ikasteko, baina beti ere etorkizunera begira, Angelek erraten zuen bezala. Angel, mil esker handiz gurean egoteagatik bertze behin, eta zure jakintza guztia hau partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Barañainen Aire Zabaleko laugarren eta azken filma Pokemon Pikachu detektibea izanen da, 10etan. Eta, era berean, Terraza Konarte zikloko bigarren ikuskizuna, Baila Dantza, Adriana Olmedo eta Nerea Bonitorekin izanen dugu. Uharteen Dorian Martinez Azkonaren Bihotz Marrak lanak iragarriko ditu aurtengo Uharteko senidetasunaren bestak. Burututako herri bozketen 251 bozka jaso dira guztira, Bihotz Marrak 165 bozka jaso ditu. Eta Iruñan, irailaren 21ean amaituko da afizionatu mailako kirolarentzako laguntzen udal deialdirako eskabideak aurkezteko epea. Iruñeko udalak 150.000 euro banatuko ditu 6 urtetik aurrera jaiotatik. Iruñeko udalak 150.000 euro banatuko ditu 6 urtetik aurrera jaiotako kirolari federatuak hartzen dituzten erakundeen artean.
eta udaletxeko balkoiak musika flamenkoari irekitzen zaizkio ostegunetik igandera Jose Merce, Maria Jose Yergo, Juan Villar eta Juana dela Piparen emanaldiekin. Emanaldiak 12etan izango dira eta udaletxe plazatik ikusi ahal izango dira. Baitere, Noches de Cine zikloaren azken 3 emanaldiek amaiera emango diote 2022ko udako aire zabaleko 20 zine saioei. Thriller bat, animaziozko film bat eta zahartzaroari buruzko drama bat dira espazio publikoetako udal programazio honen azken proposamenak. Iruñak 120 mugatzen du bere lorategien ureztatzea, prezipitazio eskasiaren eta temperatura altuen aurrean, beti ere lorategien biziraupena arriskuan jarri gabe. Ureztatzea automatizatuta dago eta urtea amaitu baino lehen sistema horietako haunitz berrituko dituzte Big Datak ahalbidetzen duen telekontrola ezarriz. Hauxen dena gaurkoz magazinean hortzegun honetan, bihar ere hortziralean hemen egonen gara elkarrizketa interesgarri gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.